Aurra estatuko duguna, bete zitzaizkion Maria.
eta bere semea izan zuen, eta oialetan kanpera batean izan zuten. Ez baitzen osatuan baientzako egunik. Bazken inguruan da, hartzai batzuk, mendiak gaua eraguz, beren aldadeak osatak zertzen zituztenak. Honetan, jangoikoaren egiten gara zitzaien. Jangoikoaren gaitzak izkuratu zituen, eta beldurra jotak beldurtu ziren. Angiruak ikera izan ziren. Ez izan beldurri behar, begira. Oso dira lehendakien dara zuen. Herri guztiaren izango dena. Salbatzaile bat jaiozik zuen gaur langiren herria. Mesias daude. Honetan ezagutuko duzu, oialetan duturik eta kanperan entzatik aurkituko duzue aurka. Eta bat-batean, aingiruaren zerutan alde bat egin zitzaio. Jangoikoa gorazten zutela esan aintzat zegoetan jangoikoa. Eta bakean horrean, haren ondo izanik. Hauna izan da? Torri danokona. Zeinek idatzi hori? Zuen izena daude hor? Bifartzea teoratzen da hor, iserra oinarte altarin eukideuna. Zer jartzezun hor? Akordatu zatea zure zer jartzezun hor? Gure oinak aberea zuzen dut, bale? Jesús, gure partea. Zer
por la infinita misericordia de nuestro Dios, nos visitará el sol que nace de lo alto, para iluminar a los que viven en tinieblas y en sombras de muerte, y guiar nuestros pasos por el camino de la paz. Aigia gure oinak bake bidera zuzentzen, bale? Bai? Eta hemen bat batzuk ikusitu, zerraki, abentualdeko zerraki, ze porrikeri bezuten ikusenik, ze gauza zora,
Ahora te digo, vamos a estar.